Gaixo lagunok eta ongi etorria txorin ezazoi honean saiora. Jaione Marizkurrena, arratzaldeon, zemur da berorri. Oso ongi, eskerrik asko. Nola hain duzu lehen, lehen ensaiatzen nuen eta holan, ostra. Hori V eta holako, ez, V ez, zein nun. Star Trek. Gen ikan zen holan. Ba, hori da, oso zaila da ikan, eh? Nik, bueno, ez dakit. Bueno, ba, hemen gaude beste egun batez, errez eta gozo, osasuntxu eta eder batekin. Eta gainera gaurkoan konpainia izango du, nahi alkortea etorriko zaigu. Eta zabaliti mundura duela 10 urte berak hasitako proiektuaren berri emango digu. Beraz, ba, bueno, aurre izan berri zaudetenok. Eta bestela, aurduan, mundu guztiak geratu. Zerrez eta ere bikaina ingo du, zein godu legatz eta otarrainska lasaina bat. Berak eskatuta. Aha. Ba, izan zian, jo, ba, lasaina pila gustatzen zai, baina, jo, baina arraia ere, igual arraia, eta esan nion, listo, ez hitze gero. Lehatza eta hartu, lasaina batez hartuko itu, zedanak normalen lasaina horrez, aragiekin, barazkien abein izan dugu, ba, ez, kasu honetan, lehatza eta otarrainskak erabiliko itu. Beste osagaiak, nola ez, lasaina geruza batzuk, lengunean, ingendun, da, gordina erabili gendun, ingendun, barazki lasaina. Alberdinekoa. Gaur ingo duna, pare bat minutu urberotan euki, eta gero labean denbora gutxio izateko. Gero, segio, barazki batzu, nola ez? Piper morroa, gorri eta berdea, kipula, berakatzatal pare bat, patxar pixka botako jo, tomatea, konserbakoa, eta hori izango da, lehoatzarekin eta gambekin batera, edo tarrinskekin parkatu, gaurko betegarria, oire izango da. Gero, nola ez? Bexamel bat imarko du, bexamel bat. Gurina, irina, eta esnea, gaztaineti botatzeko, eta lagungarri moduan, ba, pentsatuko. Labea piztuta dukara, agian ingo ditut, gari zainzuriak labean, ero bestela salteatu iten ditu, gari zainzuriak eta espinaka zamurrak. Eta igual, bestela kanpotik lehtsuga bat hartzen du, eta ensalda. Eta zergatik ez nahia etortzen den momentun, berak, berak esatea bida, hola nahi dut. Hori da, bale, hobeto, hori ingo du. Bueno, bete garri itxeko, errex ingo, ingo duguna da lehatza azalak enduko diot, eta bi aldetati markatu ingo dugu. Hemen, baina markatu, baina guztiz egin gabe. Erdi, holan, kolorea emango diot, eta ero kanporatako du. Eta gambak, ero, tarrainska, kasu honetan, berdina ingo dugu. Artu, gorrituko ditu, da erdi gordinak utziko ditu. Oh, zen, markatu, ordu minutu erdi bat. Gutxinez, ero, asko jota, asko jota. Gorritu, jara gine. Markatu moztea. Gero, kontu bada, hemen, padera hontan, ero lapik hontan, barazkiak bertan jarriko ditut, eta hartuko dute hemengo zapore guztia. Eta barazkiak tomatea daen ainda dagoenean, txikituta, erdi gordine daukau lehatza, eta otarrainska bertara botako izkiu, eta biru minutu eta hor bukatuko dira. Eta ala ere gero, labean beste hau eta bos minutu eraman dut. Orduan, ez da zetan guzti zen behar. Hemen bai gorrituko ditu, gehien bat zertako barazki horiei, barraian zaporea amateko. Eta erraz eta lupiarekin behoso goxua da, urraburu erabila duzue, zuen nahi duen zuena. Ega luzia, berdin da. Bai, ero dagoena. Presionara, bera. Dagoena, nik, esatez du, nik hemen bat egizue txorienen, lehatzan maitale zutxua naiz, pilo bat gustatzen zaiz, zapore aldetik, ematen duen jokua zukaldean, eta ondo goten da. Prezioz, ondo goten da, eta Euskal Herrian lehatz freskua eta jateko okera, badauko. Orduan, jaio, zure lana, ez duzetan irakiten, ora, berua baldin badu, bueno, utzi irakiten, juntzartzen binaka erolan, eta bi minutu utzi, pixka biguntzeko bakarrek, ez ditugu nahi egosi-egosita, zaue dira, berez, holan, gordinez hartuta ere labean, lasainan baliko ligute, baina holan, eskartu. Banaka, zigor, denbora emango di? Hori da, denbora aukau, zukor holan, eta kontu korantari biltzeko. Hola ez zaiti itxasten. Hori da, ni bien bitxartean, otarraizkauek garbituko ditut, eta eroia jongo naiz, lehatza eta otarrainskak eta hemen gorritzen eta errezeta egiten. Bale. Zuen etxen, lasaina zaldea pasatea, jaiona? Bai, ez ditut esango, eta zeinen etxen ez. Badakizo hau prekozinatutako izar handinetako badela, saldutako bat? Zeinekonek izoztuan ego saltzen dira, hola, beratu? Berdin dio, izoztutakoa edo gaur egun onako izaten da ba, ez, arategi gehiotan edo jendien nari prestatutako narten. Eta da, erreginetakoa? Erregin. Aher, guk, etxian, noizean behin, maia, ez dute esango askotan iten doen. Urtian zemat aldiz ingo dut. Lau, bost aldiz, asko jota, ez dut gehiago egiten. Eta ahi esan, ba, bueno, nik bai erabiltzen dudana lasaina,
eta hemen askotan zatu dana, ba soberak baliatzeko, osea azkenean ba ez dakit, haragia ero inoiz indiodana haragi bolak, albondiak ero sobratu zaizkizula, horrek apurtu, tomate pixka bat bota eta hoiekin geruzak egin. Errezalde gaitera, eh? Ero oiaskoa saltzan induzula, sobratu zaizula, oiasko hori pixkatolan mamurtu, eta gero geruzaka jarri, eta hoxe baliatu, eta olako hausetarako ondo. Bai, eta bueno, ba, esan dakoa, ez? Denon gustokoa izan dateke modu baterain edo besterain. Bai. Ala xe omentzen garai baten, eta horren lekuko da Zeziron politiko idazle eta filosofa hondik utzitako olako idatzitan, ez? Agertzen dena baino, berak esaten zunez edo hor agertzen denez oso estimatua eta pasioa handia zitzaion lagumi. Beraiek lagum deitzen zioten edo bestela lasainon edo lasanum. Lasainari lagun deitzen zioten? Lagum, emekin. Txokur bat izan gendun lagun. Bai, eta... Oso tipikoa. Bat baino gehioke ziurrenik, bai. Ez kasu hontan, azken finean, garai hartan ematen dunez edo behintzatzen pasta luzea. Pasta luzeari deitzen zitzen, ez du uste, olako gaur egungo errezetan itxurakoa zenik, geruzaka, eta bueno, bexamela, eta bar. Hori, horrek, errezeta honek, berdin honek, mila urte baino gutxigo ditu. Nola dakigun? Eztabaida eta xistra batengatik. A ber. Kasu hontan eztabaida eta xistra guaino hamarkada batzuk edo jarri zuen de Daily Telegraph aldizkarik. Aha. Eta nola, bueno, ba berak holaxen argitaratu zuen errezeta hau edo jatorri Britainiarrekoa zela. Eta zergatik, bueno, ba Ricardo Bigarrenari oparitutako errezetategi baten azaltze zelako errezeta hau. Hortxe atazien, italiarrak, otxoak bezala, suminduta, eta esan zen, lasai, Ricardo Bigarrenari errezatategie oparitu eta bertan idatzi hori agertu baino, 80 urte gutxigo lehenagotik bentsat, honako Maria Borgoinek sortu azun errezetau. Osa, ja, italiarrak bazaukaten idatzi gero non agertzen zen errezetau bere... Han italian konsumitzen zen. 1720 urterako, Maria Borgoño, gogoratu. Berari zor diogu errezeta zoragarri hau. Bueno, gauze zer den, bai, otxoak bezala atea ziela, hor, hau defendatzea, baino horri esker lo lasaien zuela. Horri esker lo lasaien ezaketela italiarrek. Eta zer garrantzitsua, lo lasaien. Oso. Eta beharrezkoa. Hoi da. Zer musitxuzun lasu jaionea? Baldin eta segunden. Eta haitxe ikusuk ardien orduk. Ze hori be, askotan kantidadea baino nik loarekin kalidadea daukat. Osa, nik uste dut batzutan, bai, oian ordu pila bat, ero sortzi, behatzi ordu, baina esnatzen, ero, ez da gizu? Eta ez daukaz ikusi beste egun batean, igual, sei haitxe ikusu, baina esaten da tiron. Bai. Ardu eta iratzargei bat jote izunean, plaun, orduan esnatzen zahela. Kasu hortan da, etenik gabekoa, baina, bueno, guatzen pixkatitzitza ere bai longitxaren garrantzia, ez? Lo gaizkin da edo ondo lo ezitek, badakartza ondolako ondorio txar batzuk eta albokaldek. Kasu hontan zeintzuk dien, ba, ondatze kognitibuari dagozkio nolako, bueno, ba, elementu batzuk. Eta bai dira, ikusmen eta estimuluen percepzioen murrizketa, jarduera motorran murrizketa, lan eta eskola errendimenduen murrizketa edo txikitzea, eta istripu arriskun areagotza, hau murrizta ez, hau areagotza. Horren, ikerketatzuko zen, parkatu behar jone, horre, oin, badakizu, txandaldaketak eta goten dien lantegitan, da ez da izer, da hor, karo, jendeak azkenean, astebete itazu goizaz. Astebete atzarrela. Astebete gau ez. Eta horren, loa beti daukazu pixkat, trastornatu, eh? Bai, eta, bueno, ba, istripuak eta gertatzen ziela, eta hor pixkatez. Bai, hortik. Eta hor loak, oza, deskantzua zeukan garrantzia, ez? Atzen. Horregatik, eta hori gutxi ez balitz bezala, ba, Europako kardiologia elkartek ere, bueno, ba, olako informazio bat edo, bueno, ba, azalduzu, non esaten duen, insomniaren eraginez, estresan hormonak, gehitu itxeiela, areagotu itxen dila, eta honek, esan den genezake, arteria tentsioa ere areagotu itxen dula. Orduan, zein dezakegu, ba, esan dakoa, ba, deskantzatzen saiatu, eta hola,
beste hormona batzuk askatzen ditu, non aurreko esandako oik ba pixkat indargabetu egiten dituen, eta zein dien hoi serotonina eta melatonina. Orduan, bueno, ba hoi die, eh? Hoi die gomendagarriko eta hoi askatzeko ere ba jarraibide batzuk jarraitzea hobe. Eteni gabeko lo hori bilatzeko edo sustatzeko. Ze garrantzitsuna zer da zigorrek esan duna, eteni gabeko loa. Ondo, hori da, ez natzen ibiltzea. Aher, eta aur txikik eta euskagu, no? Ba, bueno. Ba. Ba, hor tokatzen ba. Dana. Gu ezin gara kexatu, eh? Ba, gure txikik eta egia da, bueno, ba, inoiz, eta oso txikitatik, eh? Bilak lo ondo egiten izan dutena, eta eskara askotan jaiki, baina hori, ba, askotan izate dute eguna pixkatola petralduta, estula daukatela ero, mukiak eta ez da gizera, da, bi irualdiz tokatzen danean jaikitzea, ba. Bai. Ba, hua. Hori da umek dituzonen, ez? Eta aurraren loak, bazure loari eragin aldio, baina gero beste batzutan badaude bizio txarrak, adibidez, ez? Edo hartu behar die bizio onak esan litekena. Loiteko, ondo. Bai, bai, eta hortarako zer den adibidez lehenengo pausu bat, ba, oea lotarako bakarrik ibiltza, gehien ez diota beste goz baterako. Hau da, telebista ez ikusi ohean, telefonoak hogetik, ondotik, urruti. Jan ohean ez dare, ohea lotarako eta gehien ez jota beste goz batetarako. Osa, baterako, beste gauz baterako, bai. Batzutarako ez, baterako. Bat. Batzuk esan duzu egin. Abai, gero, beste bat garrantzitsua. Hemen, oitxura daukau berandua faltzekoa. Kau, berandua faltzen mazu, ohera, kau, bero... Teorian digestioa egin da, ero erdi inda jumbarko denuke. Claro, hemen afaltzen badu, jendiak, amarretan afaltzen badu, ba, teoria, amabitan ero jumbarko ginean. Euskal Herrin badago itxure, eh? Jendiak oso berandu afaltzen. Egita? Ba, niko zango nuke Euskal Herrin zortzitan afaltzeko itxure da, hola? Bai, zera, guk, ni nire kuadriako eta guzti itxut, eta nire kuadrian nik uste dut bakarrenetakoa naizela ni, holan goize afaldu eta bazkaldu daiten dut, jendiak oso berandu. Eta nik kuadriakoak inafari ero baldin bauket, amaikak baino lehen sekule ez da faltzen. Nik iten duan ara, etxian umeekin afaldu, aurrena ematen, oza, berei afari ematen, eman bitartean zerbait afaldu, eta gero kuadriakoin berriro afaldu. Oai, bi aldiz. Ze, esatizu, gu kuadriakoekin, iristen deneako jendia, ez dakize, prestatu, beti batema berandu datorrela, kontu kontari jiji jajaja, eta nik afaria beti egin da usten dute, beratzitako erolan. Ba, amaika baino lehen hau, inoiz ez. Amaikak iruditzen zait, hola esaten den bezala, barbaridade bat, eta gehiago jatetxetan baldin badatze. Jatetxeko langilek, beraien ordutegike bat ditu, eta famili bat. Bai. Hemen dik, dei bat, denoi, mesedez, jatetxeta juten bazaret, ez agertu arratzaldeko lauetan, eta gaueko amaika terretan ez dira. Eta berdin zara, ezte bukaera, eta jai daukazu, eta aldiatu izate, eta jai honek esan duena. Guk lanin izan dugu hortan, eta normalean jatetxetan izaten da, ez? Iru terdik arte, zukaldea, iru terditatik aurre ezin da hartu komandari. Baina, bueno, tenetan hartzen dira. Ja, hartzen dira, baina gero horrek eragiten dira. Nik esate izuet, okerro jango duzuela. Zestizu berre, ja, zukaldarik esango, hauek, kusiko zuela, bai, eh? Pas! Hamburguesa, pla! Bueno, nimen ari nahiz hauek horritzen, esan dakoa jaion egin izan dugu, buelta eta buelta, eta gero txikitu ingo ditugu, eh? Eta hemen, otarraizkak ere berdin ingo hartu, gorritu pixkat, eta ero lasai egon, eh? Hemen, gordina daude, baina gero, gure barazkiekin batera, bukatuko ditugu kozinatzia arraia baketa. Orduan, beste, olio txorrota botako dira, eta ero ia jongo nahiz, ba, kipula, piperrak, eta dana txikitzen. Ba, bera, beste jarraibide bat lo on hori edo indar berritzaile hori sustatzeko. Eta da, ba, gutxi gora bera ordutegi berdinen mantentzea, aldaketa hundirik ez izatea, ba, bera, ba, bitu, amarrak aldea lotara sartu astez, ba, azte burutan ere bai, gutxi gora bera hori mantentzea, aldaketa, muturreko aldaketaik saiestea. Gehio, gutxi gora bera ere bai, logelako giro hori, zaintzea, hortarako egunenez gutxienez 10 minutuz airezatzea. Temperatura bat ere, bueno, mantentzea 18-20 gradu bitartekoa, ez? Bueno, ba ez hotzegi eta ez berogire. Eta gero,
hau oso oso garrantzitsua da oheratzen gan garai hortan nolako hausnarketa batipat arazoak edo. Ah, hori da, hoiek kanpora, bestela ez bai ez duzula lori gindu. Hoiek barru jatetxue, hoi barrena jatetxue, orduan alba da behintzat, ba esan dako, ez? Hoiek salan utzi, esaten da, eh? Bueno, hau, hemen, listo. Piskat. Hoiz nire gero, bai, gero bai. Erotikot, bai. Ze azken finen hor, berotu ingo da, ez, ozer? Bai, bai, eta, bueno, ez da, ekusten inusten, ez? Horregatik, ni baina ondia basan, hori? Erdi, ez talita honen, da. Txikita daukezo zure buru edo? Bueno, tamaino estandar. Tamaino estandar. Bueno, hemen, garrantzitsua. Etxean, olako paellerarik, ero olako lapikorik espadaukazue, sartagi batean eintzazue. Kontua da, ba, bueno, hemen, geatu dezaigun altxorrau, ba, nola nahi, baliatu inbar dala, eta horrek, gure barazkiak, ba, bueno, gorritzetik aparte, ondu eta goxo-goxo utziko ditu. Orduan, hor bertan, jungoela erregozten, lehenengo kipula jarriko dut, gero piperrak, eta ero tomatea. Earki, bai, hementzen, poliki-poliki egozten, noa. Bitu, loa zaigala, jo, insomnioa. Goatzet, hola, batzen lehen, telesail bat, Expediente X, bai. Eta hor, alako atal baten edo, nola agertu zen, ba, insomnioa pairatzen zuen, ba, pertsonen, ba, kasu batzuk. Kasu hartan ere ziren gerrako olako soldaduk. Orduan, bueno, nik ez daizen bat... Ez amez gaiztoak, baizik eta haik ez dakizen bat zera matzaten esna, loikin gabe, ez dakit. Ego, hilabetek urtek, horik noski, fikzioa izango zen. Ez dakizen bat izango zuen errealitatetik. Baina, bueno, insomnioan badauke rekor bat, badauke, eta da hamaika egunekoa. Bada pertsona bat hamaika egunekoa. Ordutara bueltatuta 264. Eta hau jarri zuen estatu batetako Randy Garden. Baina nahita hori itera juntzan, bai. Rekorra jartziarren. Bai, dibertsioz, 17 urtekin. Eta inungo estimulatzailerik gabe. Hori esan izan? Ez. Ez, ordu, bueno, egia esan garai hartako neurozientifikoek edo, bueno, ba, arreta piztu zitzaien eta interesgarri iduritu zitzaien, honek jarri bartzun, bueno, ba, nola esan dugu izena, Randik jarri bartzun errekorran, saiakera hori, esan zuen, haizu, ba, bida, aztertengo deu. Eta sensoreak eta jarri zizkioten da holan, haber... Hori ez dakit, gauze zer den, bueno, ba, egun askutako logabezik pertsonen gana izan zezaken osasun bilakaera hori, ba, aztertzeko aukera hori ikusi zuela. Eta lehenengo egunetan ia, umore aldaketak ikusi zitu, umore txarrera. Hombre! Hori alde batetik. Hori ajan gabe hotea bezala. Bueno, bai... Ez da, haulezia igual, ez? Nekea, bai usen eki izan behar duzun? Jangabe haulezia. Ba, eta malaletxea, jangabe ni hau nintzen, esan dizut, behin baino jotan, dietista batekin urte batian egurra holan zaintzen, eta nik nahi nuena baino, eta igual ez dala, behar nuena baino gutxeo jaten, eta humorean, nabarik usitzen. Ba. Bikoteak esatezia, jantzazu zerbait, ze... Ospinduta zaude egun guztia. Eta, bueno, jaione, hor telebistan modan dauden hainbat eta hainbat realititan hori bilatzen dute, eh? Osa, janariak inda jolasten dute hartu eta... Humore aldaketa. Humore aldaketa, humre. Bueno, ez dakit. Bueno, adibidez, Randiri indako olako jarripenen ere bai ikusi zuen olako esan genezake mugimenduk edo torpegoak ziela, asko mantxotu ziela, eta ez hori bakarrik delirioak edo eldarnioak ere... sortu zitzaizkiola, eta delirioetako bat zen adibidez, futbol amerikarreko jokalari famatu bat zela sinistuzula. Berak, bai. Orduan, bueno, ba, loin, saiatu loitxe. Bueno, hor, mendiko lasterketen munduan, ezagunenetako bat, eta gaina hor, emakumeetan, azkenengo hiru aldiz irazuna, abadeinokoa da, Silvia Trigueros, da Tour de Giant. Tour de Giant dira, jaione, 340 kilometro, mendian zerar gora eta bera, eta hor estrategia izaten da alden lo gutxien egitea, nahiz eta oinez joan alden lo gutxien egitea. Rekorra uste daula 78 ordutan eo lehena, emakumeetan Silviak ez dakit dauzkan 80 ordu ero lakoen bat, hor daude, karo, jende pila bat, lo ia bi orduzko loak egiten, eta mendian gora eta era,
eta jendeak usitutela zuaitzekin hitz egiten. Hartu eta holan ba ez da norbait jarraituko baldieke moduan eta osea hitz egiten burua erabate joan da. Zuaitz batekin hitz egiteraino ez, baina Montpellier edo non izan zinen garai hartan ere, ez? Holako ultra bat iteko garaien, ez da izen bat ordu nintzen itu loa be eta sasi guzik eta arrabazta guzik. Ni lokartu ikian itzen. Lo noala, korreka lokartu ikian itzen. Begik itxikin da, bapate, damba. Txapin pintura, kolpia. Zer gira, baina. Ez, baina hori, hitz egitenea, holan, zuaitzekin, da holako kasuak ikusi ikustena, ba, gau erdin, bera bakarrik hartu, eta beste korrikalari bat aurkitu, eta bera bakarrik hitz egiten hor, da holakoak, ba, urtero entzuten die, eta horri izango da, bueno, ba, lo falta eta nekea ere, bai, azkenean... Eta gero hori erreparatzen da, zeren bada esan erabat galdutako loa ez da berreskuratzen. Ha, ez? Hala, nik ala entzun izan dut. Orduan, nik gaur sei egiten baitut, bihar sei, baina etzi amar? Gorputzek eskatuko izu gero eta gehiu itea, baina ez da errekuperatzen, ez, ala, ala. Nik egia bai ditut, denborak igual, 6-8 ordu ite ditu dela, eta gero hartu, eta egoten ez da izan, ba, beste aste bete, 8 ordu, ero, eta hoi eskatzen bueno, da, baino, eta ni hoi eskatzen. Sortzi, nik uste... Baina 8 da, asko. Ongi da, ez, ja lau, iru, buf, baina 8, bueno. Lau, laukin, normaite egitean ditu, lau ordu bakarrilo. Ni bat izautzet, lau ordu loitezuna, eta, bueno, alako paliza edo alako faktura pasazion bizitzak, baina, bueno, Horre nahita nahi, ez? Lo ongiteko jarraibide kontatu ditun bezala, umeari edo lo arrazteko badaude beste sistema batzuk, eta hauen arten die daude lo kantak edo zehaska kantak. Kasu honetan ahozago jaso ditu nolako abestin arten dauden beste abesti batzuk die edo kantak die, eta bueno, batzukola aipatzearen daude aurtxo txikian egarrez dago, zehaska kanta, loa. Nik abastu ditu, bai, nik genoa. Egi eda nirea gaixuak nik uste lokartzen ziela ez jarraitzea arren niri entzuten. Zaten, boa, disimulatik, bueno. Boa, lona hola ingo duz, boa, nire, bueno, ba, nire hau zuko xo honekin, liluratu da. Doinu omen da gehiago, ez, galdera da, funtzionatzen due, bueno, ba, pixkat aurrak edo erlaxatzeko lako nola baiteko gaitasune bai omen du, eta hartarako, ba, beiratze aldea edo, indue azken finen alde batetik aurrak eta gurasoak bildu eta beste alde batetik diska batzuk zehaska kantakin, bai. Baino inungo instrumenturik gabe eta hainbat hizkuntzatan. Orduan, hauek entzun da, bai gurasok edo bai umek, beste atzerriko hizkuntzako letra horiek ez ditu ezagutzen, ez? Ze izan diteke, bueno, ba, itza hauek erlaxatzera matitea edo izko esuak die, ez. Orduan, ikusi da, inungo instrumenturi gabe, eta zer esaten den jakin gabe, doinua bera dela... Doinua lan esua, beha bestia eta hori, bai, bauka. Hori ikusi omen da, eta ez umek erlaxatzeko bakarrik, gurasoa berare erlaxatu omen da. Ni normalean beti umea lokartzen jute naizenen, ni naiz gehien erlazatzen dena, eta beti ipuina kontatzen gaina. Kontatzen nahi naizela, nabaritzen lokartzen nahi naizela. Eta alako baten, ekik esatu, aita! Eta? Gero zer? Eta? Eta, bueno, nik ejemplu ematen dietu umei. Nik ejemplu beti, eta hartu, eta ni lokartzen naiz gero beraie jakiteko zer egin behar duten. Bai, bikotea gure etxean klasiko handi bada, ni jute naizenen umea lokartzera, ba, gero bikotea etorri beharra atzetik, eta zigor. Hor bazien, ba, marrazki bizi duenetan, txotxak eta jartze zituen, ba. Bai. Begik, Mr. Binek ez zituen jartzen? Zeloa edo, zinta amerikana edo, Zutzako. Bueno, ba, bada beste metodo bat edo, gaur, aspaldi hontan edo, gorakadan dena, umek lokartzeko eta kasu hontan da, Mozart efektua deitzen zaio nolako konzeptu bat. Zer da Mozart efektua? Bueno, ba, gutxi gora bera, kompositore austriarraren melodiak aprobetsatzea, edo onura positiboik aprobetsatzea. Zergatik, ba, antza berak osatutako musikan frekuentzik, metrikak eta tonok, ba, gizagarunen eragine duen, non estres maila hori ba, murrizteko almena duen. Ordu, bueno, ba, hoxe, ona, omen da. Osa, Mozart jarri eta lota. Hala, baina gauze de... Ez da hor gelditzen. Ez dakizuek ikusi duzuen edo irakurri duzuen noiz batie aurbun da honen, ama, bai. Sabela numea dunen, bai. Musika klasikoa edo Mozart jarri kaskoak tripen ditula.
Hori nik entzun da daukat. Umean adimena garatzeko, umenan sormena garatzeko, umen abilezi hori garatzeko. Bueno, banik izatzet hori indun amaik, eta egi esan, oin seme, bi seme ditu kasu hontan, bai. Gaur egun nerabe 18-16 urtekoak ditu, eta erudituk dira. Ha, bai, eh? Benetan, erudituk dira. Orduan ez dakit, horrekin zantzun eragina, edo kasta honekoak dien, ez claro, eta hona jaso duen. Ze musika jartzen diosu, ne? Ne? Osea, zuk jartzen bai diosu hor, ume bati hartu, eta zuri gustatzen zaizu esalako, regetoia, ume hori... Hauzka usateakoan, ez? Ez dakit. Ze, rock and rolla, Infernuko diabruaren musika baldin bada regetoia, ze diabruna da, ose, ze... Ze planotakoa da. Hori da, hori beste dimensio batetako diabruna ere izango da, mesela. Ba, beira, posten naiz, bide hori hartu izanaz, bada heavy metala umentzat, txiki-txikintzat. Hombre, benetan, hori, aukeran hobea. Bueno, bueno, haizu, bai, zergatik ez. Regetoia egiten duenak ere esan dezakete kontrakoa. Kasu hontan heavy metala egokituta dago, eta hala nola holako ba Metallica, Led Zeppelin eta beste hainbat ba taldetako abesti famatunak egiten ditue gutxi gorabera ba umentzako edo. Eta zein den hau bideratuzun lehenengoa, ba kasu hontan da Gustavo Zabala gitarrista mexikarra. Eta orain amabos bat urte 16 edo argitaratuzun Metal for Babies. Yeah. Bigarren eta ume jaiotzen dienean, zei edo de negarri mehara, yeah! Tomatea txiki-txiki mostu, eta hemen erregozten dauzkadu barazkiak, poliki-poliki. Gora torre nahi, jaion, eparkatu. Bai, bastante. Baina, bueno. ez, a ber, elburu eda besteak beste, umea txikitatik, gitarrara edo hola garaiz vibratzeko edo ekartzea. Ja, gitarrista galako taldetako behar dituztela ja. Sortzeko, edo ja, aurrera pausu bat. Dena den hor, pelikulatan edo beldurrezko pelikulatan izaten da lotarako musika hori edo nahiko tetrikoa. Kling, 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 kling. Nunda, Alex, gure kajatxoa nunda hor? Hori beto benda, baina gure. Ja, baina balio digo, hori balio digo. Bueno, ba, listo. Bueno, jaio. Esan. Laster, nahi etorriko. Bai. Ingo gugana da, ekustezu hemen tomateak eta mostenoa, barazkiak horre erregozten ditut, gero tomatean bortako ditut bertara, beste 15-20 minutu txiko du tomatea horre egiten, eta gero patxarra gituko dugu pixkat, patxarrakin erre, tomatea, dana, eta bitartean gero eukingo ditu etortzen gareneako hau txikituta, eta horra botatzeko prest, bexamel bat egitea izango eta ero muntatzen jutea gure errezeta. Neri bixafla faltazizki. Hori da, ba bueno, itxai guzue pixkat, hemen gaudela. Eta hemen gaude, dagoeneko lanak aurreratuta eta gonbidatua gurekin dokegula. Hartzen duen, ja. Arratsaldeon. Ondo, mentxe. Usainera etorri zara zu, ez? Hori da, hori da. Usain eta itxura beharra oraingoz. Duda geneukan, a ber, gero lagungarri moduan, bota berrezkio galizain zuri batzuk, eta honedi ezia zerbak, espinakak freskuan. Aukera dago, ahi salteatu pixka, telo labean egin, eta hauek ordine jarri ero salteatuta. Baina, nik uste dut, hauek salteatuta hobeto, geratuko zera. Salteatuta. Bai, ez? Salteatuta. Ja, bale. Freskuan. Olako jendiakin, olako gonbiatuakin lanitia, plazerra. Bai. Jaione, ez du koakzionatu, zertako. Gaixoa. Erabaki librea. Ezkerrek asko. Bueno, ni, neskak, utziko itxoin, segundu bat. Ja hau erregozita daukagu. Botako diogu, oin kontuz atzea pixkat, eh? Paitxarra botako diogu, eta ez dugun ez nahi, jaten dugun, okero, ba, norbaitek, umia hiero, ez nia, man barra diogu, ba, ez da komeni. Zua emango diogu, ne? Xupa. Iepa. Eta, bueno, hortxe. Hori da, alkohol guztia lurrunduko zaigu, eta gero botako guna lehatza. Eta otarrainzkak hemen, ja, txikituta dauzkau hemen botako dugu, eta utziko hemen pixka terregozten, eta gero bakarrik faltako zaigu nada, bexamela itea, eta montatzen aztea.
Eta bien bilartean, bueno, ba, a ber. Bai, lehenengo eta behin, gure gonbidatue aurkeztu behar du. Bueno, bera Naia Alkorta Elez Garai da, esan bezala Sabeletik Mundura proiektuaren sortzaia, eta orain 10 urte bideratzen hasi zenetik pixkanaka handitzen joan da. Bertan, haurdunentzako eta ama izan berri direnentzako lako aholkularitza eskaintzen du, besteak beste aurraren loa ikastaroa. Ezta? Bai. Bueno, lehenengo eta behin, Sabeletik Mundura proiektu honen 10. urte urren ontan edo asko aldatu da hasi zenetik? Bueno, garatu da, ez? Garatu da, hasieratik webgune, informazio webgune bat bestela sortu zen, gero erantzi zitzaion denda, online denda, eta orain, ba, hitzaldiek eta aholkularitza pertsonalizatuak pixu gehiago daukate, beraz, bai, garatu da, eta, bueno, pandemia dela eta, ba, onlineko izaera horrek lagundu dio pixka bat, mundu osora zabaltzen, eta polita izan da. Polite eta ona, ez da. Bia, gaur hemen izpide izan deu, lo sakona, lo ona, lo indarberritzaile, eta zuk kasu honetan aurraren loa ikastaroaren hildo horretatik, bueno, ba, betiko galdera edo kezka izaten da gurasoen artean aurraren loa? Geroz eta gehiago, eta hori bai da kultura modernizatu edo aurreratuetako arazo bat, eta hori ere ja adierazgarria da, ez? Beste kultura askotan aurrek lo egiten dute eta ez dago arazorik, hemen dauzkagu arazoak aurren erritmorrek ez digulako baimentzen gure erritmori jarraitu alizatea. Beraz, aurraren loa da ispilu nolabait gure erritmo, osasun erritmo edo bizi erritmori azkarregia eta estresantea izatearen ondorio bat. Estresak azkenean ez diguzten kalitateko lo hori lortzen edo esnatze asko eragin ditzakelako. Bueno, zigorrek esan do berak bere aldetik edo bere partetik behintzat, ez hori ez dula gehiek ere pairatzen. Azkenean, bueno, nahi duzen, gaur egun amatasun baimena eta luzeagoa dira eta aita be hortartean sartzen da eta hori, bueno, baina bestela lanera jomar duzu, lo gutxiten baduzu, ba lanea zoazen moduan. Bai, eta arriskutsua da. Eta arriskutsua da, hori da. Orduan batzuk hor asko egiten dute gehiago beraien burura begira umea. Bai, eta hor kontuan hartu behar dugu, lo ez dugunean egiten behar dugun bezala, ez garela ondo sentitzen, ez fisikoki, ez emozionalki, ez gaixotzeko joera handiagoa daukagu, orduan loa oso oso importantea da, eta guraso ez direnek ere askotan ez diote erreparatzen, ez? Berandura arte telebista ikusten egon, edo erritmo aldakorrekin bizi direnek, ba, askotan arazoak eukitzen dituzte gero, lo egin behar dutenean, lo hori kalitatezkoa izatea. Bueno, baina kasu honetan aurraren loa ikastaron edo olako jarraibide batzuk bai eskaintzen dituzu, aur jaio berri horren beharrak eta ba, pixkat ez erakusteko edo ikasteko, zeren eta esana da ez, esku libururik ez dakar umeak berarekin. Kasu honetan zuk ikastaroietan zer erakusten duzu? Bueno, lehendabizi eta niretzat garantzitsuena da ulertzea, ez, aurra pertsona bat dela eta pertsona horrek behar, oinarrizko beharrak dauzkala. Eta oinarrizko behar horien artean dago elikadura etengabea eta seguru sentitzea, eta askotan ez diogu erreparatzen seguru sentitze horri. Gure aurrak daude jaiotzen dira, ba, gure amamen aurrak bezalaxe, eta ez dakite gure etxea giltzatuta dagoela, edo pertsianak jetxita daudela, eta otxoa edo lehoia ez dela sartuko, orduan. Daukate, antxietate puntu hori edo segurtasuna ziurtatu behar hori. Guretzako, gure etxea oso segurua da, baina jaio berri batentzako goizeko lauretan gela ilun bat, ba, kaso ez da segurua. Orduan, askotan eskatzen dutena da, elikaduraren bidez, atentzio hori ziurtatzeko, bai, hemen nago eta babestutan nago, ez naute basoan aztu, ez? Eta behar horiei erantzuten badiegu, normalean esnatzak ez dira luzeak izango, eta azkar lokartuko da berriro. Eta kasu horietan adibidez, ume jaio berria hori edo ilabete gutxitako ume hori gurasoekin ohean sartzea onuragarria da? Segurtasuna areagotuko da, aurrak sentituko du babes hori eta ez dugu astu behar gure espezia ez dagoela berez bakarrik bizitzeko diseinatuta, ez? Beti tribuan eta beti elkarrekin eta beti nolabaiteko komunitatearen babesarekin. Orduan, aurrak sentitzen badu babes hori, zailagoa izango da benetan esnatze hori beldurrarekin lotuta egotea eta erabat negarrarekin edo izuarekin lotuta egotea. Baina hori ere ondo egin behar da, ze familia askotan ez da, elkarrekin lo egitea erabakitzen da, ba, supervivenzia modua gatik, ez, bueno, ba, sartuko dutuean eta listo, baina hor badaude segurtasun arau batzuk eta garrantzitsuak izan, garrantzitsuak dira. Hor bezia da, hor, bueno, kulturala, ez nik guk Japonian hiru aldiz egon da nao, eta han, Japonian,
aurrak eskatzen, osea, txikitatik 6 urtetaraino aurra gurasoekin egiten du eta bera da eskatzen duena. Bueno, ni ja heldua naiz da nere logela nahi du. Ja, utze. Tia su pakenda bera eskatzen du, ez da. Bai, ezberdina, beste lehen esaten genuen gauza bera da. Kultura modernoetan gerz eta bakardade hori ez eta zuk zure logela eta jarriko dizut munduko apainena, baina gero, ba, apaintasun horrek ez du segurtasun. Osea, batzuei funtzionatzen die eta beste batzuei, ez? Aurrak eta aurra, nik esan dio lehen. Sorionez gure aurrak izan dira txikita, ja, bueno, bai, hasieran gurekin, baina gero ja hartu eta berai bakarrik utzi dela eta sorionez, ba, lo oso ondo raman alderatea dio, lo oso ondo iten dute lo, eta ondo onartu dute gelan bakarrik egotea, ez? Eta bi aldi zebaltzatzen ziren, da, jo, egia da, osasuna da, ze gero, beste guraso batzuekin eskolan batzen ziren, begizulo batzuan jotan ekan egin da, ostra, horra. Bai. Bueno, baina behin adin batetik aurrera, demagun, lau urtetik aurrera edo bost, ez? Beldurrak agian, bueno, ba, gehiago dauden hortan, edo kontziente godien hortan, edo, bueno, ez? Mamuak, lapurrak, eta abar. Hori da beraz, asko esnatzearen oinarritako bat? Kasu batzuetan, bai, kasu batzuetan alderdi emozional horrek edo segurtasun ez horrek eragiten du, baina beste kasu askotan loaren higienea deitzen dioguna da arazoa. Hau da, iristen gera loaren momentu horretara, baldintza desegokietan, eta ordan gure gorputzak ez dio laguntzen lo horri, ez? Asko hitz egiten da, eta orain puri-purian dago publizitatean melatoninaz. Ba, bai, melatonina berezkoa daukagu, orduan, melatoninak funtzionatzeko behar dituen baldintza horiek ezartzen baldin baditugu, errazagoa izango da lo hori kalitatezkoa izateko. Baina, claro, hor ere, berdinera goaz. Argi artifizialak erabiltzen baditugu, melatonina ez da etorriko. Edo temperatura altu egia baldin badago, melatoninak ulertuko du ez dela iluntzea eta ez du lotarako predisposizio hori eragingo. Eta beste askotan, gehiegizko estimulazioa da. Lan gehiegi baldin badaukat lo egin behar dudan bitartean egiteko, bordan nire gorputak esaten du jolin itxoin, eh? Poliki-poliki jungo gera, reset egingo dugu, eta esnatuko naiz, begiratuko dena ondo dagoela, eta berriro lokartuko naiz. Eta lau bost urteko umeetan askotan hori izaten da. Gehiegizko nekea edo gehiegizko estimulazioa. Eskola, parkea, extraeskolarrak, gaizki jan, hori guztia gehitzen da, eta iristen gera askotan iluntzera, benga, ez? Eta lokartu zaitez. Ba, ez da lo egiteko momenturik edo egoerarik egokiena. Eta lotara joan aurretik telesail desegokiak, azken boladan. Baina, bueno, adibidez, guain goazen ba pixkat aur edo jaio berri osteko, ez, hilabete batzutako edo haizu, urte bat bi hiru edo bakoitzak edoskitzen maila hori edo, ez, denbora hori luzatu nahi duen horretara. Bularra emateko garaien jaten dugunak eragina du umearen loan? Umearen loan eduki dezake harreman zuzen, adibidez, alergia bat edo intolerantzia bat baldin badauka aur horrek. Ze batzuetan, eta oso ohikoa da, aurrak oraindik janaririk jaten ez duten garaietan agertzen dira dermatitis atopikoak, edo azkurak, edo gau bereziki txarrak, ez? Negarra, kaka, desordutan, eta batzuetan konturatzen gara ume horrek alergia badaukala jaten hasten denean. Ai ba. Alergeno gehienak ama esnetik igarotzen dira, orduan ez baditugu identifikatzen, baliteke amak afaldu badu tortilla, eta aurrak arrautzari alergia baldin badio, aurrari gauean zehar kalte egitea esne horrek eta orduan deser oso egotea. Bai. Baina bestela, oso estimulanteak diren elikagaiekin, badibidez, batzuek nabaritzen dute kafe asko hartu duten egunetan gero umeak gau mugituagoak eukitzea. Kontxo, baino, bularra mateko garaian, kafea zaintzurik eta beste matola guztiz baztertzeko ari, ez? Eta... bueno, oika izetxu, baino, beti esan izan da zaintzurik, bueno, edo baratxurik, zapore txarra, ta-ta-ta. Ez dago frogatuta, eta lehen asko esaten zen. Ezin dituzu dilistak jan, ze bestela aizea igaroko zaio, bueno, hor kontu zibili behar dugu, ze aize hori igarotzeko, igaro behar da, amaren liserik eta sistematik gero esne bihurtu, eta bar, ez dauka inongo zentzurik, orduan. Hor, bai, eskaintzen ari garena da, aurrari zapore desberdineko esnea, pixka bat aldatuz joaten dena, eta ez balen badago benetan intolerantzia da alergiari, normalean ez dio kalterik egin. Bueno, eta, ni neskak uste, bai. Segundua derrezeta ze jente hor dago ira, zertan ari da txikila eta hemen, bexamelaiteko gurina urtu dut, irina bota diot, eta ero esne beroa. Ondo onderagin, gatza, piperbeltza eta intxaur muskatu bota diot, eta gero geruzaka, behian beti bexamela likidoa, berdin zaigu, bexamela tomate saltza, gero pasta jarri diot, betegarri pixkat, oin, betegarriaren gainean, berriro, bexamel pixkat. Einalduzue baita nahi izan ezkero, betegarriaren zati bat hemen bota, tanasi.
hemengo eren batekin ero, baina bueno, horrela ere errez ondo geratzen da eta ero hau erabili aldugu beste zerbaitetarako, eh? Kaneloiak egiteko nahi duguna. Eta orain joango naiz horrela bagerusa jartzen. Berriro. Pasta, betegarria, bexamela, eta gorain. Vale? Vale. Beste galdera bat izaten dena, ez? Aurra jaio berria denen eta ondorengo hilabetetan tipikoa izaten da mantatatik kanpora eskukola ateratzea. Hori zer da zehazki? Bueno, segurtasunaren ikuspegitik gomendioa da beti aurrak buruz gora egitea lo, buruz berara eta buruz beratik buruz gorara bialdetara errestasunez igaro arte. Kontua da, buruz gora gaudenean, gure organo garrantzitsuenak agerian gelditzen direla. Orduan batzuetan, gelditzen dira umeak defentsa posizio moduko batean eta tentxo. Baina horri lotuta gainera, guri gorputzeko temperatura jetxi egiten zaigu. Ikusten nuen hortizi joala. Bai. Lo gaudenean, gure mantenu moduan jartzen garenean, gorputzeko temperatura jaisten da, kostu energetiko gutxiago eukitzeko. Baina aurrek, hainbesteko lana daukate, ez dela gorputzeko temperatura jaisten. Orduan oso ohikoa da aurrak ostikoak jo, manta kendu eta temperatura egokian jartzeko. Beraz, jartzen badizkigu pijama lodiak edo estaltzen baditugu, aurra esnatuko da egarri delako, beroa daukalako eta hori guk eragiten dugu. Adibidez, horren adierazle izan liteke aurrei ateratzen zaien olako pinporta gorri hauek lepoatzean eta adibidez? Bueno, batzuetan bai, batzuetan izerdiaren arazoa da edo erabiltzen ditugun erropena, ez? Eta orain neguari begira hor, ba, kontu eduki behar da forro polarra eta horrelako ehundurak erabiltzen baditugu, ba, aurraren termoerregulatzeko gaitasun hori mugatua egongo dela eta agian bero pasako dutela. Bueno. Eta gero jaiotzen direnean aurrak edo esaten da hor, bai, loa trastornatua du. Hori existitzen da? Ez, egiten du lo behar duenean. Trastornatua agian helduak daukagu erritmoa. Oso ohikoa da, ordunaldian, umea mugitzen hastea, amaia iluntzean etzaten denean bai? Eta esaten duenean. Ba, lotara noa, eta orduan hasten da izugarrizko festa. Bueno, ba, aurra mugitzen da, seguru sentitzen den momentuan. Eta orduan, ordunaldi guztian, esnatu bada gehiago gauean edo lasaitasun une hoietan, ba, ohikoa da, gero ere, erritmo hori eramatea. Baina, normalean jaio berretan ziklo oso motzak egiten dituzte, ez? Lo egiten dute 45 minutu, 60 minutu, esnatzen dira, elikatzen dira, batzuetan kaka egiten dute, eta berriro lokartzen dira, orduan. Loa trastornatua ez daukatena da gaitasuna ziklo asko jarraian egitekoa. Bueno, eta bueno, batipat edo jorratzen dituzun olako umearen esan genezake etapak edo die jaioberria urtzaroa, baino ze gertatzen da 16 urteko nerabekin? Hoiek ez dira esnatzen. Oie, pulko min gehiago karrauak. Lau bat ez, los niños mejor con baba que con barba. Bueno, hor ere, gure gizartearen erritmoa justu dijoa gure beharren kontra, ez? 16, 17 nerabezaro hortan daukaguna da defentsarako tribu ikuspegitik izugarrezko gaitasuna, ez? Testosteronaz beteta daude eta orduan gauez alertago daude. Gauez energia gehiago daukate. Orduan beraientzat oso zaila da goiz oheratzea eta oso zaila da goiz jaikitzea. Ze beraien erritmo hormonal horik justu kontrara doa. Eta institutuak hasten dira oso goiz. Orduan jaiki behar dute oso goiz eta badaude ikerketa batzuk markatzen dutenak hasiko balira 10etan askoz frakaso eskolar gutxiago egongo litzakela edo asignatura garrantzitsuak direnak beranduago jarriko balituzte goizeko 8etan fisika jarri beharrean ba ziurrenik eraginkorragoak izango zirela. Barkatu moztea, Ibai gustoa da beste. Bai, eta bai aun nerea da, aun nerea. Fisika, matematika eta holakoak astelenetan da ostiraletan, ez? Bai, bai. Bai, baina hor ere, ba hori, goaz gure lo beharren kontra, ez? Beraien gorputzak defendatu nahi gaitu eta ordan gauean alerta jartzen dira. Testosteronana harritu nau, emakumezkotan ere bai? Bueno, alertago gaude, desberdin gaude. Bai. Bai, eta hor ere, ziklikotasunak ere eragina dauka loan, ez dauzkagu behar menstru, ez, emakume, bia, hortaz eitzen genuen, bai, bai. Bai. Bueno, neska, nik, tamales, esan behar dizuet denbora juten nahi zaigula, nik hemen geruza pila bajarri jut, zitsura. Eta honek, bai, 180-160 gradutan labea jarri, eta 25 bat minutu txiko gazta botako dio gainetik, eta gero, ba, nahi azuk eskatu bezala, salteatzen jungo da pixka, gari zain ziguriak eta zehazerbak, eta bueno, atzian bukatuko dugu, bai. Ez? Ja, dastatzen dugun bitartian, gure gaurko elkarrizketa interesgarri eta polita. Hori behiten du, kozinatu egiten du, eta, a ber, zer hitzen zaizu? Bariazko lanan bildurra. Zeba, zatik. A ber, ze kritika egiten diazu, ona, noski. Oh,
itxura erra, eh? Mm. Erra. Bai. Bai. Maia. Otarrizken saboria... Bai. Ba, nabaritzen da, eta ez dauka imazte, eh? Ez, oso gozora dago. Eta patxarran puntxu ere bai, eh? Kontuz. Mozkortu gabe. Erre deu ikusi deu. Baina zapore hau txidio. Baina utzi dio. Oso oso nago. Mm. Bueno, ya, ba, placer bat izan da gurean izatea. Eskerrik asko. Eta, uste, komitatu behi horaz. Noski baiez. Bauk, eguze kontatu, eta nik uste jendia, gai interesgarria dala, eta txurin ikusten duten artean asko, ba, fase hortan daudenak. Bai, ez dote diren logo gelditu azalpenekin. Hori da, kontutxo bat, zuri entzuteko edo zure ikastaroak jasotzeko? Sabeletik mundura sare sozialetan, eta hortxe ibiliko naiz. Gainera orain aurrez aurrekotara itzultzen poliki-poliki, beraz, kogotxu. Hori da, ikastaro virtualak ere bai orduan. Bai, biak, aurrez aurrekoak eta virtualak, bikain. Bueno, zigorrek agua betea dunez oraindik, banik agurtukoet programa bihar arte hemen izango gea, ez utxegin, guk ere ez dugu utxegingo, eta muxo handi bat, izan zaitezte ongi...